así que no hay nada entre medio, un desierto, un muro. Keixo. Bueno, ondik soz egin jarraitu berdi hau. Borrometa mesela hasi, baina gero ilunea sartu igual. Densoa. Gaurun batzutan ez ondo peatzen. Parrik densun, baino parremorroko horrek landu itzela egi aurrera egen da derrepente atrebitzen, ez? Gauzek esatea. Ez? Arinketan. Bai. Hori berdi hau. Mori hortago erabiltzen diau. Ez, Aimar? Bai, hortako eta... Bueno, eta hartako. Eta itzalak, ezko murekin gauzanak esatia errexoa. Bai. Ediaz, itzala eta atia. Euria. Bai, errexoa. Eta zela neuria beti zela danonan, bebai pikimat. Fraktal asuntu horregatik. Ja. Dan nago dakun danetik pikimat espada be. Ba, bueno. Ja. Gero bildurre ematen lekutare parre tonto horregin jutie. Ez? Bazafeko ere, ez? Nola bai, bildurrezko pelikulak bazo parretik ea, ez? Bai. Baten zinua libera enbiatzen nian. Bai. Bakik ez da hola hartza, azkenin, ez? Ez dira, takau behar bai. Gaino hortzaka dugu jaso, txagur batena. Ez? Bueno, gaurko gaia. Bai. Matrimonioa. Euskaraz matrimonio ez da egon hartuta guen, bai? Zenarre maztetasuna. Hor ja etzakiat. Vale, matrimonioa da egituko xau, ez? Egixe esan guk jaso informazio hau erderaz, Eta horretik batzutan erderaka da batzuk argita garbi zotago jau, Horire akotan berko genian. Matrimonioan nola, etimologiatik hasiko nundi datorren? Bai. Bai, egitu nundi datorren? Bai, justamente bai, baino igual entzuli ez. Ja. Igual entzuli esan? Esan nago zau? Bai. Ze hizkuntzatatik? Aizkuntzia? Aizkuntzia ez da gitu, ez? Ez dakit. Ez, baina, bueno, latin o griego. Bai, dana horiek. Dana horiek. Hemen, errepente, etzio txinu, hola. Hori izte pasauko. Latino, griego, guri aiuk. Zati baten. Orduan... Bueno, euskeri ez. Eta segura esan? Segura esan. Hori hemen apuntatez bat, monio, carga o responsabilidad. Cargio, responsabilidad. Vale. Ostra, bertu dut. Ta matri, madre. Vale. Ama. Vale. Niako eta puntuta emaztearen karga edo ardura. Ez amana. Ja. Ja. Ni matri, mater, madre. Ja, vale. Vale, bueno. Alde batetik... Emaztea izango guan usor. Guanez? Usor. Latinez bai. Bueno. Hemen dana gure handu juk, latin. Lehenik eta bain. Bai, bota. Matrimonixua da instituzio bat. A ber, ni ongono hemen apoiatzen, Vale. Hor, txagoa ni asko prepaute. Zuk apoiau. Ni aldeaten agoiat. Matrimonixua da instituzio bat. Bai. Vale, zer da instituzio bat? Bakitu? Vale, apoien, barkatu. Berandu, astelena, venga, guazen. Vale, matrimonixua da instituzio bat. Zer da instituzio bat? Instituzio da pertsona ezberdinen arteko nola bileko sistema bat. Bai. Sistema egonkor bat, nahiz da denporan aldaketan doia bai. Orduan egonkortasun dinamiko hauza moan, dana moan, ez? Denbora zaukek ez, aurretik baje bat aukik, ez? Zer, instituzioek? Bai. Eta gero transforma jendo diaz historian ziar, instituzioa adibidea dira, matrimoniozioa instituzioa da, familia instituzioa da, estatua instituzioa da, polizia instituzioa da, eskolia instituzioa da, ez? Enpresia instituzioa da, hola, ez? Orduan, dana dira, giza sistemak, nola izateko, eta orduan pertsona kantiade batzuk, eta orduan norma batzuk, esplizituak eta implizituak, eta iteko moduak, eta, bueno, gauza horrek, ez? Eta matrimonixua, instituzioa adierazpen guzti horretiatik bat da. Behan ezaugarri bada, pribatu gala. Zati. Pribatu, bi pertsona alako? Bai, bi pertsona arteko... Bi familina, segun noiz bitzen. Bueno, claro. Vale. Kau, segun, hola zabalketan bai. Bi familina zatik, lehen garai baten, bi familien arteko adostasun bazalako. Claro, kontratu ez alako, ez? Bai. Kontraktuala zindek ez, instituzio hori bat oinarri zen, ez? Bai, izan da, eta nik uste definizioz kontraktuala da. Bai. Hau da, zaizuk beste gauza da maitalia bat inbakotzu edo, ez? O nobixo kontuak, nobixa kontuak, horri danak, ez bazauz ez konduta, hori ez da matrimonixua. Horidek. Dana dala,
igual kontratu bat dau, ez da igual kontratu juridiko burokratiko bat, baina badauz norma batzuk esplizituak o implizituak, osea, aztenean instituzio jarraiketan dago izaten bikotetasuna bai, baina, bueno, kasu honetan hori, instituzio pribatua, baina instituzio pribatu, bueno, ez dako ezaugarri batzu zeinetan, nahiz eta pribatu izan, kanpotik fiskalizaua izan da eta fiskalizaua da. Hau da, kanpotik esan da, zer izan bidan eta zeintzu dian, ze espektatiba espero dian instituzio hortatik. Eta konkretuki, historikoki, bikotetasun horren familixiak, eliziak, eta estatuak, regulaun jau instituzio pribatu hori. Ondik gene, zati baten entxek. Bai, ondion be, iken dago. Ondik gene, soz hori nahiko fuertazago orduan, ez? Bai, elizian pixua igual txikitu ingo zan, baina familixian pixua seguramente txikitu ingo zan, eske hau esaten gabitzen dana be, testu gudon jarri bida, klaro. Gu beti gure zentrismotik gabitz. Bai. Osa, nik hemen realidade oso anitza dauz, inmigrantien realidadea, o Fatima gara munduan beste galdera, o igual, beste kultura batzuko hemen dauzen beste jente bat, igual oso porri dana, eta, ez? Ja, bai. Bueno, a ver, fallu engo jau, esto dudeik. Bai. Bueno, aldana, dale. Bai, eta gero beste alde batetik fiskalizazioa hau nahiz, eta matrimonioan gain ezarri dan, egisa bai, ez diala berdin tratau, senarra, eta emaztia. Zatik, fiskalizazio hori emaztian gain askoz gogorraua eta zurrunaua eta fiskalizao diaua, balga da redundantzia izan delako. Horren kontua etzan zehose izatia, baizik da zehosen itxura emutia. Eta itxura emun bidauenak, danok emun bidau, ez? Minimamente gure itxura bat, baina emaztian kasuan beti presiño ondixo izan da. Eta, horre jarraiketan dau, nola izateko. Gaur egun bai. Bai. Gero, kuriosu da, eta hau nahi guztoko txeten kontrasta esatik. Barkau. Bai. Aparentzizio itxurekei hori nola? Hor, bota egola, baino... itxurakeri horrek adierazpen ezberdina dako. Orduan dago realidade bat, itxurakeria. Eta gero realidade hori, hainbat ze aspektu konkretu dakon. Vale. Itxurakeri hori alda izan, adibidez, nahi okurrintxaten adibide bat, ezin zara liau... Gaur egonin nahi eiz? Lehen bai. Osa, biozan, onjala 200 urte, errexago euen baimenduta gizon batek beste tipa batekin liaitia, emakumia beste tipo batekin liaitia baino adibidez. Osa, ez euen berdin nik usteot, kanpo begiriadek ez euen berdin hartzen. Zati, aurreko programa esangoen, nola, puritanismoan kontu horrek beti geixo afektatu xau emakumeari, emakumea beti animalitasunetik, zikinjasunetik gertu hau, gizona beti arimatik eta zerutik eta ez, eta orduan horrek danak afektatzen dau, atzenean, kanpo begirada horrek modu diferentzial baten trataikia, senarra eta emaztia, eta modu diferentziar horrek emuten txau senarrari privilegio geixau emakumea beraino. Baina bero, nit hortze zitenaek, aparentzi hori performance bat etxi ezela ez, gu bikote batzuk eta kanpoa behire, hau, babestu itxea eta guztua gatxaek estruktura hontan. Hortik ez, baina bero, barrun, ez gatxaek ondo, igual. Hori beste adidazpen bat ulu. Ez adibidez, eskaparati eta trastiendan adibidie. Hortiz hartuko ban? Bai, pentsatzen du, zatik, zu matrimonio modu batea ulerketan badozu, gero, naizta, hola realidadean izan, performa duen biozu. Hori, gustatzen iztenik zati aristokratak garri zebela, ez? Hor, monomia, zen txartxarra nao, tio. Amentze, justo, la homonoia. Zer hori? Aristokratak, de repente, arrazoi batzu batik, izango gortzaia zer arrazoi, hasi joan, kanpoa behire, behatzen emaztiek ondo tratatzen. Bale. Hori, erabaki bat egon, aristokraisen. Ja. Aristokraisen. Bai. Horrezan nahi, aurretitana ezetz, hori itzauan. Eta hori derrepenta ondo ikusitza jarri zen gara historiko baten. Jendina horren parra, jijaja, zuze guztua gaude bezala adirazten, bezala, kanpoa behire.
Claro, gu nola hemen isean entzuliek eta gu, aristokratate gizok ertu gatxadu egan gaur honin, pobre, o aristokratazi ez tan herri eatik, baino, ba, hortik jandio asko. Orduan, eskaparete hori, eleante jartzi, ez? Ba, bakoitze bere zeakin, erakusten nahi jun gauzo egin, da ero barrun, trastiendan zepazatzean inoetzakik. Leheno askoz garbixo menuan trastiendan zepazatzean, lehenengun ikustazela. Da oinez, hori aristokratzitzek errementzia. No, derebende hijituak etorri xet. Ba? Bai, ez dut uste inbeste zainketan doaini kanpo aparentzia hori. Askoz gardena nik uste dela... Kanpo aparentzi zanek, harremana perfecto montala erazti ezela, ez? Bai, eta altu berbain, eta altu... Diskutu kalinez. Bai, hori da, holako gauzak, ez da askoz be... Bai, bueno, ez da hori etorri xet. Ja, hori entortze ziteke bai, igual, musukau zutxukire ez? Hori zer? Horren barruan, aparentzen barruan. Bai, erki baino gexegire ez inundik inoa, ez destakatzi ezela, ez? Hor zea baten status quo bat mantentzi ezela. Hor nola dan perfekzizu ezela parejan, ez? Kanpoa behira. Bai, eta gero aldi berian badago igual momentu eta espazio konkretu bat, zeinetan igual publiko hori eskaketan dutzu, eskonketan zenean KSB zen, eta derrepente. Hor bai, baina aldi berian bebai, hor pudore pikimatekin, zatik derrepente igual zure gurasoen aurrian, patxo bizatu, eta ez tozu inoizin, baina publiko gana bilore eskaketan. Eta, bueno, holako ligo de pasantea. Ja, bueno, bai. Gero, gauza kuriosua da, bueno, nik entzuntoten abintzet, kultura danetako instituzioa dela matrimonixua, hori guztu gotxaten kontrastegia, ez daki, hola, orduan babitzetan gauza universala dela. Gauza universala, oza, kultura danetan. Bai, hori zati, Joserra, bai. Eta, bai, hemen ostia bai, baina hola da, o ez da, benetan, gizuretan, a ber, nahi demostra hori etorden xat. Zatik, baldin bada universala, ostra, kiston pixu dako gauza bat universala izateak. Bai. Zatik, hor ja, bale, orduan instituzio sozial bada, baina aldi berian asko dako gure animalitasunetik, biologiatik zer dako, zati funtzionean dago, zati da inestablia, hori nahi holako galderak etorten xat. Bai. Ideologia askotatik egondalako bebai helburu bat, igual matrimonioak bukaketako, eta aldi berien ez dakit lortu da, no? Ez dakit, saiakerak egon dira, eta hor dauz komunak, eta hor dauz gauzak, baina gero aldi berian, da gauza, tipiko gauza ideologikoak eta teorikoak dianak, berez ez dauzela prozeso da gorputzetik eta gero... Frakasago zela jebenak. Bai. Hor euskalo. Bai, ez dakit. Gero ez dakit. Hori txaki hau. Bai, ez dakit. A ber, jakin gauze gutxi. Bai, zazki hau. Zetzen nahi gaituk, matrimonio buruz. Bai. Segi. Bueno, da, erlazio bat Emarre dauzke idatzen jago zemordu, Erlazio kontraktual bat. Bai. Erritualizatua. Bale. Publikoki erritualizatua, eta eskontzan kontua hor dau. Eta publikoki ospatua bai. Bale. Bueno, hori da behan ezaguarri batzuk. Lau ardaz dako, matrimonixuak. Lehenengo ardatza da, batasun konbibentziala. Zenarre emaztiak, bizidia, zapai berdinen azpixen. Vale. Eta horrekin batera, heterosexuala. Eta vitalizioa, hau da, betirako kontu bat. Oin gabitzen espikeien da, matrimonixua behan nolabait, behan kontzeptu puruan. Zatik gero, bueno, aldaketan fanda matrimonixua bai, eta gaur egun hemengo hainbat ezaguarri ja apurtuta dauz, adibidez, heterosexuala, baduz matrimonixuak ez dianak heterosexualak, ez? O vitalizioa, dibortzioa dakarrena da, vitalizioa ez izatea betirako. Bai, baina hortzio bai puritarismo sartu halko ginean hor, ze igual matrimonixua apurtzie bai ziok ikusitxe frakasoa zela. Ja, bai, pixu hori hor da ondian. Ez? Hori igual puritarismotik ulertu aldiau. Bai. Ez? Eta ondala gutxi, lagun batek esan zian, estoy disfrutando de mi separación, esan zian. Hola. ¿Qué? Sí, está haciendo un proceso súper bonito y lo estoy disfrutando, de verdad. Pero, a ver, ¿cómo disfrutar? Sí, porque sí, es lo que necesitaba, lo que queríamos los dos. Lehenengo alditxegoan, bere hitzek, bere espresizue, eta bere, komunikatzen nahizun horren danak koherentziaten aiatzen zitena nahi.
Ze bai igual esan lehik, eta gero igual aiatzizakanak, jodit ez jo. Ja, bai. Ez? Bai, hori da, bai, komunikazio bikoitza. Alde batetik hitzak eta bestetik gorpuzkeria. Bai, eta esan zian, hori, kristone arrazi jula, eta hola, ez, hain gutxi entzuti hori, zauke bere hori bat. Osa, eta beste jendeat intzuntza, ostras, frakaso zensaixu ez bat. Ez, orduan, netzako, ondik pixo dexente zaukek. Bai. Sí. Bueno, hori ardatz bat hori, ez? Batazu konbibentziala, heterosexuala eta betirako, bale. Bigarrenen ardatza, ugaltzia helburu. Horren historikoki matrimonioen helburua ugaltzia izan da. Ja, konbibentzia lanare hori, ez alda, oindik ene bai, baina igual, aberatzen hartin ez alda pasau. Ez alda pasatzen bi etxetan bizitzi bakoitze bere etxin. Bai, hori da. Bai. Bai, orduan hor klasiak behan baldintzapen propio dako, eta aldi berian gaur egun bebai, hau matrimonioen barruan, bikotetasunian behintzet, zabalketan dabilen gauza da, bikotia izan, baina aldi berian bakoitza behan zapaixaukitea. Hori. Orduan hemen piniman nahaztuta bikotetasuna eta matrimonioa, zatik matrimonioa nolabait dabil disolbaketan, lehen zan matrimonio eta bihurketan gehiago maitalien arteko erlazioa. Horredakola ez erikusi gehiago, igual, gaur egungo edo etorkizuneko orden sexual barrixakin. Bai, zi. Ugaltzia helburu bigarren ardatza izango litzake. Orduan, generazioa da, hau da, proleia sortzegia da matrimonioan helburutako bat. Generazioan kontrakoa zer da? Degenerazioa. Orduan, edozein praktika ez da koherentia degenerazioakin, generazioakin barkatu, degenerazio horti dator. Degenerado. Generatzi ez duna generatzen, o ezin duna, o ez? Bai, zakile ipurri izartzea dibez. Hori bain degenerazio. Hori gauzat degeneroa da. Bai. Eta gero, bai. Ez esateat, nigual lau oinarrexen ikusteat, ez? Matrimonioen, ardatza, generaizu bilatzi dek, ez? Matrimonioena historikoki, o ez? Horitxo garbi. Bai, nik uste ez. Hori garbi hau. Bai, totalmente garbi. Hortako, Bai, hortako da. Bai, totalmente. Eta justo gaur egun pasean dabilena da, ez da zetan hortako izan. Presiño horrek minimamente jarraituko hau, zatek imagina, ni baldin bako nobixia... Minimamente ez, maximamente, nik uste hondik ere, Maximamente, presiño horrek jarraituko hau. Ni baldin bako nobixia, inok ez tozt obligaien ezebetara, umiak eguila gurotezan, ez? Eta neko herrian partetik presiño hori igual ez existuko. En todo caso, nik aldo sentiu presiño minimoat nire ingurutik, edo igual nire familia gertukotik, o igual nire amatik, zen ni badakit nire amak igual desira hori dakola, zatiako nire amak desira hori, ez dako kasualidades. Zatik normala da, bikotetasunean umiek eubila. Bai, baina gero, Euskalo, desira da ez, desira nundia dozten. Kontu ede prestizio hori bat daudela. Eta hemen izango goan, umiek hartzie behori balore badek, antibalore derri hortasune ekartzien airekasunez. Hori da, bai. Bada ujetia ulerketan dauena umia ekarti antibaloria dela. Bai. Baina hori da, zuk aurrukan komentan zuen... Iztea kompartitzen hori. Umia eta behan kaka. Bai, hori dek. Zela umia ekartia oinarte marko konkretu batzutan indian, eta marko konkretu gortan, kriston libuak eusen, eta emakumeon egon moan, eta orduan pendulazioa da, esatia, umia ekartze oro gauza txarra da. Hau da, txarra ez da umia ekartia marko konkretu batzutan eta adierazpen konkretu batzutan, baizik eta bere horretan ja txarra da. Eta hori existikin da, bai. Bestela, bai, da hori bestaldeare pendulo horik ego, alde berdina, degenerau zana da oin balorie, da generatzi zana da antibalorie. Ja, hori da. Ez? Da orduan ja, ez hau sartuko pitu bulbatik, da sartu hau bakarrik legaladek anote sartzia adibidez. Ja. Bueno, esplizitoki, esplikatzen. Bai. Hori pasatzek. Hori argi lehera, kakakin argi lehera. Vale. Hirugarren ardatza eta bigarren ardatzakin erlazioan rol genesikoak. Eta rol genesikoak zedia, ugaltziakin zerikusia dakoin rolak. Dia rol batzuk aurretik ezarrikia eusenak, kulturalki ezarrikia eusenak, eta dia bebai estereotipatzun arabera ekiten dauenak.
Eta hemen dago ja parentalidadian kontua, eta amatasunan kontua, eta jatasunan kontua, eta hor dauzen diferentziak. Bai, bueno, azkenin, zateik Jose momentu baten, gizon da emakumeatik hitzetik ja salto bat zala. Ez? Zela? Leheno hitzetik zala, atxe eta ama. Bale, bai. Ze igual nizu izatea, ama, zu ama izan da, ez? Eta zune jaitea. Amak eta atxe egitu ala, leheno, da, gero derrepente hasi zala hitzetzen gizonak eta emakumiek. Hor barrun ja irakurtzen dek, gizona izen aldekela atxe izeteke. Hori da. Diskurso aldaketa hori potenti izin zala. Bai. Claro, ni beti pentsatzen da hola izin dala, baina. Bai, hori da. Guk aur gulorketan du gizonak eta emakumiak, ez? Bi kategori horrein peian moen. Bai, hori dek. Eta lehen ez zuen hain garbi hori. Zei lehen geixeu zen, igual emakumia baino emaztia zen importantiagoa kategoria moan. Hori dek. Hombre, eta lehen zate jaunin etzaki eus noizitan lehen, da noizitan oin. Bai, ni... Bueno, oin bai, zer da, baino. Bai, ni lehen, bai... Ni hor kaldu jenok. Bai, ni lehen, hori, patriarkatuan sorreratik aurrera, ni botateot beti bota atzea 2000, 4000, 6000. Holako zeu. Bota lepo. 6000 bota ezkeo, bastante. Gizon da emakumen zea hori itorriko guan 18. mendin orduan, ez? Hori da, bai, hortik. Bai, horraz izan ja. Emakumeen sorreri egin bezala, ez? Bigarren sexuan kontua, Simon Bauerren liburua bigarren sexua. Hortik etorriko guan. Bai, supuestamente, bai, 18. mundian ja kontzientzia sortzen hasi zen, bauela kolektiboa eta kolektibo horri ziela emakumeak. Zatik aurretik etzien existien emakumeak. Hori da, hostia. Imaginario ideologiko, ez dakit, hegemonikoan. Bai. Vale? Vale, eta gero laugarren ardatza, ondasunen transmisioaren eta banaketaren erregulazioa. Herentzia kontuak, bueno, atzenian materialidade baten bizi gara, eta matrimonixuak hori nolabait regula egin dugu. Bai, azken enpresa zela irakurtze jugelako, ez? Bai, mini enpresa, bai. Bai. Horren enpresako irabazixe bat emati enpresako partaide bat imaberdizko gordun zemala bai, ez? Bai. Enpresa hori... Zemala bai, eta normalien lehen behintzet semiei, lehengo, ez? Bai. Oin etxakia gola pasatzen edan, ja ez, igual? Euskal Herrian berez zaharrenari, eta zaharrena emakume baldin bazan be, posible zan, orokorrean pasatzen zan, gizonai emutia. Baina berez, ez zeuen debekatuta, oza, posible zan, emakumea zaharrena izan da, emakumeak hartzeia. Nahiz da, askotan, supongo rol kontu batik oztak izatik, etzan geixen bat hori pasen. Baina gero beste leku batzuan, supongo emakumea zegoela, gizona, lehenengo gizona izango zela. Claro. Eta praktikan nik uste hemen lehenengo gizona izan dela. Nik uste baitz. Bai, nik zati baten gustau zitan bugaldek. Ez hor zaugat, interesanti dela balore eta antibalore ambientin, zer bota eta zerrez, hor matrimonizun barruen ulertu likela posesizua, ez? Hor zauan, horretzen joan bat apuntaute, exponsor da, exponsorizada, eta, bueno, ez, gizonana zala emakumie, ez? Eta hor pertenentzi bat, ez? Ondik gene hitze gortzauek, esposa, bueno, ez? Ja esan diat hori. Eta hori bota errego goz bat dala, azurea, baina adibidez bat zio goz bat sentimentu de pertenencia. Hori, ariz balore bezala irakurtzia. Zauzaren parte izela ez. Hori nola ikustek? Jo, logikoa, zatik ez basa aparte sentitzen, aparte sentitzen za. Eta aparte ez basa sentitzen, hor lioa dakotzu, zatik berez parte zara. Hau da, zu matrimonio baten barruan baldin bazauz, instituzio bada. Hor ja dauz, binkulo batzu dauz nola izateko. Esplizituak, implizituak gurosuna. Horren, zu horren parte sentitzen zarenean, oso diferentia da nola zauzen leku hortan, aparte sentitu eta baino. Horren nik uste dut hor, ez da, gizonan kasuan niko lehonda hor kriston ligua, adibidez, pater familiasen figura horrekin eta nun aita jabedan, behan familian jabe, emaztian jabe, tabar. Kau, beak zela jabetzan euki dauen, aita horrek eta gizon horrek, zenar horrek hori dana. Claro. Da parte da, baina aldi berien aparte moan, badako apartekotasun bat jerarkian goixan dauelako. Orduan dako beste posizio bat, eta orduan hor
ez da gehi, bai, dominazio logika da nik uste dut. Hau da, botere logika batetik eta ez maitasun logika batetik erlazionauta zure familixiakin. Pentsa entxatela bastante, txaten guztoko nea saletan hori bizitia. Ez. De hecho, matik ez dola biziko, ez? Hori amuten. Dekaentzi baten gaudela, ez? Horrena? Bai. Jerarki horrena, ez? Bai, gero beste kontu da, gure relazio interpersonaletan, dominazioa zenbateaino ejerziten duen. Hori, nik ejerziten dut dominazioa baina. Ejertzitek? Ni dominazioa, bai. Bai. Ni ejerzitio da desbe, igual, ne, energia arrogantiak horra erudaten doztu. Igual bestia baino superior sentitia. Humoretik be, aldot dominazioa ejerzio. Aldot erabili humoria bestien gainetik jarteko, eta orduan adibidez, bestian nik ikustuten ahultasunak azaleraketako. Ze mekanismo gehiago, bakot mekanismo gehiago, oinen ez akordaiken... Mekanismo identifikote da eraikitze zea prozesu bezala esango jau? Bai, nuztu ez, bai. O entze desarmatze? Bai, hori da, bai. Baina ez despreziago ez? Ja. Ze despreziago ez keo... Ja, pentsando zu estela zure parte, baina gero zure parte dira, baina eskutut dauz. Ni adibidez ontxe identifikaia, azte honetan, amorrua atatzeko, ez? Iazarratzeaiz, total gizon, ez? Kagoen dio! Ez? Hor, zemat abarkatzeken, bai volumenien, bai hortzeogen, ni usteat hor atzea behire, jartzen baldi maiz, zemat ekartzeken atzetik ona, bezala ez. Garbizio gine horrezteela jober, bueno, gure etxe mitzet, holaek, baina konturatzek azarre horrek horraino maleikekela, ez, beste pertsonia, aurren daukeken hori, ez. Horun, kontrolatzen bezala, azarre horrek, ze puntotaino mini maleike. Naiz da ez zigen bestikin kontua. Bai, ja. Abarkatze hortan, ez. Bai. Orduan, pasauzitek, psikologu eta zate benin, imaginau, ez? Amorrua eta emerdek. Amorrua eta emerde, ez? Oizte, hola? Ja. Bueno, hola eta hola ez hola. Zartu lehik dualismo zerta, baina. Hemen dauen hausia da, umia eta behan kakana. Bai. Fasilitazioan esaten da, emozio danak dia ongietorriak. Baina ez, emozio danen edozein adierazpen. Claro, hori. Orduan, azarria ongietorria. Oin, azarrien edozein adierazpen, ez? Zu azten pasada, aurkixa hartu, eta, jo beze, apurketan lehiua, nik hori netxian, eta zu nere zen armoan, ez dut narketen igual. Ja, baina igual bulle bat ez dut hartzen, Bai, hori da, claro. Zane, bulle horren nahiz da, neutro hartzen baldi, neutro ezin deken sartu, atzetik dola bagaje bat da hon, eta bildurre transmititzean, etxean dola, genetan, baina bildur hori bazitorrek, hor intrinseko esela ez, pertsoniena, atzetik dauden hoxetana, sistemikak bizkete irakurtzen baldimak eta hor dana zitorrek, ordu nire bulle horrek, eragin berbaldimazio bestiei txikitzie, bulle horren, oiu horren regulaixo bat eskatzei, ez? Bai, bueno, hor eskatzen dagoena da, bixen arteko elkarrizketa bat, eta igual zure regulazioa, eta igual bestian... Bai, bestian naia. Claro, imaginau semie daukek. Eta ointzeo modan, imaginau, deskarga emerdik, morrue, eta txease, eta hola, ez? Alaba, eta, vale, bideo hortitzeu geu. Claro, baina semiek euskenin, unmido danin 6 urtegu, bale, baina, imaginau, euskela gero 32 urte. Eta ikixeik hortan, da hor funtzionatzen ziok, balixoskudik, hor ze. Baina, segun zela deskargau dauen, zaizukume bat edizatzu, nega hartuko jinau eta hostioko jina. Ja. Eta 32 urtekin, igualdeko boxeoko... Ja. Osa, segun zela, deskargau ez dago... Bai, bueno, ninzateat netza bentze badaik hor zea bat. Bai, Zarretik ekartzea dena, eta nahi dena beste moru batean. Naiz da, kanpoti huel estimate, baina sentitzenak mine emaleik ikelan... Bai. Hortziok. Vale. Bueno, ez da gehi... Gauza gehiago azadek hemen, Bai, nik bako gauza batzuk, baina... Sei. Bueno, aldaketan inguruan dako nik gauza batzuk. Zela fandan aldaketan 18. mendetik gaur egunaino matrimonioan kontua bikotetasuneraraino. Naiz eta matrimonioa bikotetasunan adierazpen bat izan, ez? Bueno, forma aldatu. Hori?
Bale, bueno, aldaketa bat izan da, matrimonixua logika genesiko batetik, hau da, prolia sortzetik, bikote erotikora fandala. Hau da, ez da derrigorra, nahiz da, ondion, hor dau historia, baina ez da derrigorra umiak eukitia. Eta oin inporta duena da, erotismo horrek. Hau da, bestia guztaikia, bestia dideziak eukitia, bestia ez da, bueno, asuntotxo erotikoak. Homoseksualen bikotiak hor dauz. O umiek ez da guinak eukien, baina igual. Homoseksualen bikotiak lehen ezekoan zentzurik zatik ez. Zatik ezin joan euki umia. Claro. Onja zentzua dago, zatik, ez da derrigorra umia eukitia. Eta gero aparte gaino alde umia euki, beste mekanismo batzun bidez, osake, bueno. Beste aldaketa bar, bueno, untxezan dutena, rol genesikotik maitaleetako salto hori. Aita ama izatetik maikiak izatea. Lehen aita eta ama zian. Baina inkluso emaztiantzat, behan zenar aita zen. Aita moan, hori nik inguruan bizi izan dut, entzun izan dut. Bai, hola, aita izatea. Aita, oza, emaztiak, behan gizonari, aita deiketia. Eta aldrebez. Bai, ni hori bizi zin. Hori, bai, onaino aiau da, ez? Ez ne familixen, ez? Baina, hori aitabek. Bueno, gero, bana ezintasunetik disolbarraitasunera, lehen ez izan banatu eta oin alda disolbiu. Eta, bueno, eta lehen gure hauiako nahi izate bat, baina nahi izate bat zer, matrimonixoa nahi izate bat. Eta gaur egun nahi izate bat, baina zer nahi izatea, ez matrimonixoa bizik eta bestia. Nik biot pertsona horrekin. Ez matrimonixoa bea baizik nik pertsona horrekin. Ezin jala guzti separau, ez? Atzenien presio sozial badaue bai, zela dana bikotetasunia mobiten garen, badau zehose soziala, esaten dutzuna, ostia bikote topa biozu. Vale. Baina, separatzi horretziok... Beti artifiziala. Separatzen horren... Ez, zenin grisetan moizatjuk, eta nahi de definiu ire grisen dolagoan orduan beltza eta txurixat itzeien azteiz. Bai. Esplikatzeo ire grisen dola da, baina hori ziok. Bai. Hori da. Bueno, zarea, separatze, beti joko jau separatzea esplikatzeko, baina honik gomorrala zikoia desendala separau. Bai, hor dau, nik asko guztain txat esatia, oin etorritxaten nintzek, baina gauza da, aldozu bereizi, hizkuntzan bidez, realidadia. Eta horren bereizi ikon duzu. Bai. Hizkuntzian bidez. Adibidez. Hau da, gauza batek jartzen duzu kontzeptu bat, beste kontzeptu bat. Bai. Adibidez, individua eta gizartia. Bai, alde egin. Aldozu. Itzen bidez, bai. Itzen bidez aldozu egin. Bai. Horrek ez da gura esan, separauta duenik. Horiak. Hoxe. Ondo. Hori. Ze? Agur. Ya está? No. Ah, zugakotzu. Bai. Ez leheno esan diauna, tipat, on jaztela ikusten, balore bezala segitzi matrimonioen aurrea, urtik eta hori balorein ez te jartzen. Bueno, balorein jartzek, da nintxe pixoik, gara jaten bezala. Ondik nahiz da hori hola dan, separauta gero, dibortziote gero, frakaso zentzaizu ere baziok, emateik ezin dola, Vale. Batek ezin dela, baino, hola, netzite punto hortan gaur. Horratik transizionala gaur egun bizik hau. Bai. Porque ematen ju bioralea batea esela, eta kontrajarri xe joen arren insistitzen nahi ju bizi batea, ulertzen? Bai. Igual, ez balima ulertzen esan ez, Bai, perfectamente. Vale. Eta orduan, hori ez balorea esela ikusten, kontinuidadia. Baina bai ikuste balore bezala, umi baldimauzke matrimonixo horrek, da separaixo bat baldimao, nola baiteko ondo emati alkarrekin umiek ondo eze daixen. Bai. Hori bai ikuste balori. Bueno, punto ezela. Oin arte, punto hortan gaudela. Vale. Orduan alkarte hartu emanak, harremana hona izin berdibe, hori. Orduan horretxatik adibidez nela horrek esan zunin bere matrimonixuen, separaixuen, disfrutatzen aizala. Ba, gaur honin de puta marra ziok, hori. Porque behasen zemea laba de puta marra zango txibe, da orduan, dana ondo enkajatzik. Gaur honeako. Hori. Eta gero ere bai, matrimonixuek regulatu dula intimidade dana, oikoz dana. Oikoz ulertute intimidade, o barroaka. Etxe barron pasatzen zen gauzak, eta poliz iragorri kanpun pasatzen gauzak, eo gizarteko gauzak. Eta matrimonixuek regulatu dula ixe, historikoki, oikozan barron pasatzen ixe dana.
etxe barru pasatzen isi dana. Ja. Hori kuriosuek. Horon, intimidad, bueno, hor barron ze pasoan dago realmente etxai hau, porque bagoitze bere etxin bizi izindik matrimonio mota bat, eo estruktura familiar mota, baina danak, más o menos, antzekuk. Bai. Hori hasieran esan diona. Ja, joder. Bukatzeko. Bueno, Ni usteiat, honegin buka horiula. Eskerrik asko Mar. Eskerrik asko Miel. Eta hurrengo arte, hurrengo zar daukun. Venga, jo. Musikita hoi.